Batzuek batalla guztien ama deitu zion, eta beste zenbaitek basamortuko ekaitza operazioa. Baina esamolderik sinpleena egin zen ezagunena. Golkoko gerra. Saddam Husseinek Golkoa menpean hartzea pentsatu zuen bere kolkorako, eta Kuwait inbaditu zuen. Halaxe hasi zen gerra hura. Herrialde askok ordea elkar hartu zuten Saddamen kontra, berearekin irten etzedin. Fue una guerra que en aquel momento ocupó muchísimo espacio en los medios de comunicación. Fue la primera guerra en la que se ensayaron las televisiones en directo 24 horas, fue la primera guerra de la CNN, por decirlo así. Y entonces, bueno, fueron meses también de que parecía que llegaba el fin del mundo. Gogoratzen dut hori, zen nolako potentzia, zen nolako indarrak zeuzkaden irudi haiek, gerra bat eta ari ginela, ematen zuen ia joku bat zela, ez? Orain ikusita, eta, momentu hartan ere reflexioa zen, errexea, zen gogorra den alako, irudi haiek ematen zeguten aukera, gerraren minutua bizitzeko, baino gerratearen ondorioak ez genitu ikusten. Eta azkenean betikoa. Jende xumeak larrutik ordaintzen ditu agintari iluminatuen eromenak. Saddamek belarriak makurtuta alde egin zuen azkenean Kuwaitetik. Baina 20.000 irakiarrek bizia galdu zuten gerra hartan. Sobietar Batasunak ez zuen parte hartu Golkoko gerran. Nahiko istilu bat zituen bere mugen barruan. Mugak berak ere aldatze hartzeuden, eta komunismoa bera jausten ari zen. Eta berarekin batera Sobietar Batasuna batuta mantentzen zuen zementua. Agintariek egoera nasi hura kontrolatzeko aleginak eta bi egin zituzten. Baina Sobietar Batasunaren zatiketak ez zeukan erremediori. Zer pentsatuko ote zuen Petropek honetaz guztia? Época de Lenin en la Unión Soviética, pues no existían los lituanos y los georgianos y los kazajos, eran todos hermanos comunistas, ¿no? Entonces, y es más, si alguien decía que no, que yo lo que soy es kazajo, pues le sacudían. Pues éramos 15 repúblicas soviéticas y ahora todos son los países independientes totalmente. Bueno, los más unidos quizás todavía están Rusia, Ucrania y Bielorrusia, pero todos queremos independencia. Y de repente hay que buscar un nuevo futuro, ¿no? За каждого человека России. Boris Yeltsin gobernuburu hautatu zuten Gorbatxoven partez. Eta Sobietar Batasuna zena 15 estatutan zatitu zen. Beste 15 hiriburu berri ikasi behar. Izorrai. Gauza bera gertatu zen handik pixka batera Jugoslavian ere. Geografiako irakasleak lur jota zeuden. Erabat deprimituta. Independentzia lortu zuen aurreneko estatua Eslovenia. Hiriburua Ljubljana. Ea nork asmatzen duen nola idazten den ditxosozko izena. Eslovenian bizi ziren biztanle gehienak esloveniarrak ziren. Horri esker, gerra 10 egunetan bukatu zen, eta ez zen odol askorik isuri. Kroaziakoa bihurriagoa izan zen. Biztanleria ez zen hain homogeneoa. 175 kroaziarrak ziren, eta 135 serbiarrak. Kroaziarrek independentzia nahi zuten, eta serbiarrek eman nahi ez. Eta sekulako iskanbila sortu zen, baina okerrena etortzeko zegoen. 82an, Bosnian gerra piztu zenean. Egundoko tragedia gertatu zen, baina historia hori hurrengo atalekoa da. Ez da plazerezko itsasbidaia. Komunismoa erortzean, Albanian miseria gorrian geratu zen jendea, eta askok beren herritik alde egin behar izan zuten aurrera ateratzeko.